terrorismoaren biktimei. Urtetan astuak izan dira eta ja ordua zen horrelako omenaldia jasotzeko. Baina nik uste dut omenaldi hauetan ez bakarrik guk kargoak ditugunok parte hartu behar dugula, baizik eta herritargoa deituta eta presente egon behar dela horrelako omenaldian. Jendea ez da izan deitua, jendea ahaztua izan da, eta nik uste dut eure protagonistak izan zirenak hemen egon beharko liratekela. Alde are gehiago esango nuke, hemen Bilbon, ba, hainbeste sufritu zituzten edo gure familiekoek hainbeste sufritu zuten represioa, are gehiago egon beharko zala presente herritargoa. Beste leku batzuetan izan den bezala, zeterako Gernikan, Basaurin, Zornotzan, Galdakano eta atzo bertan bai Urduinan. Hor herritarrak parte izan dira, protagonistak izan dira gudan bebai eta frankismoaren gudan protagonistak izan ziren bezala. Hor, horrezagaitik ba, oroimena eta aitortza. Frankoren